Hola zuek, zen moduz, ongi etorri beste bideo batera, Andrea naiz, ez bali madakizu ezen nahi zen. Eta bueno, tituluan ikusten duzuen moduan, gaur ikasi. Ikusiko zuen zela itzen duten maleta bat. Zeba, oporretara noia lako zuek, Ibizara noia! Ez que ezin da aguantau, superposik nago Ibizara noia lako benetan. Ez que Ibiza, en fin. Bueno, ez doia juer gara, nire tiakin noia egun batzuk pasatzera, egun berekuaka eta gure urtitako pari moduan, eskatu ginen, hori, oporretan jutia, biso batera. Eta, bueno, esertan hasi aurretik nire dutzuet erakotzen nire kamisetia, superpolitxa da, gehiagik ejatzen naiz, Merina Gerrizena, ezin maz, eski kriston grupatua entzun, eta kamiseta hau, ezagutzen man dauzue pixkat behintzat, badakizuen ere eta pinta dagoela. Ezin maz, hori konbentatzeko. Eta, bueno, oin, hasiko ga, maletia itxen. Baina dugu, bi arazo, bat. Maletia, ez da maletia da, motxilatxo bat. Porque egaletxo hartu genuen zen maleta gabe, ezin maz. Poltza txiki bat edo, ez dakit, eskuko poltzia da ditu jako uste dut. Baina, bueno, nik eruan got, hau. Ematen da nahiko handitxa dela, baina ez da. Osa, hau da, konparatzeko tamainua. Superpolitxa da, la rosa, hau nire leko zen jana da. Eta me encanta, garo, egunen baten lapurtu ingotzut. Mailiri bueltako jat, lasai. Erakulertu bada, ez preocupo. Eta, bigarren arazua da, eguraldia. Ni petzatzen eman Ibizan, beti itxezea lagona. Baina ez. Ez, aste honetan sartuga eta toma eurixa. Joju. Sin más, baina bueno, zen gotzau, saurako da bizitzia eta punto. Bai bidara gura txarrakin. Sin más, seguramente ez da bela intxarra ingo egon. Ez begira interneten tablan eta esaten dabe naiz da eurixa eman da egon, gero igual goizian eurixa eta txalian kriston zolazu eta ondo hartzara, no? Baina bueno. Eta hau dana azaldu ostian, hemen daukat ja prest, kostau baino, oza, espero nebana, baino gutxi hau, kostau jat maledia itxia, bueno, prestatzia zeruan bioten, así que, bueno, erakoitzeko tuet, zeruan bioten. Lehenengo, txankletak, importantia, porque nire ustez ondartzara jonbiaga, eta punto. Ondartzara jonbiaganez, bi bikini. Hau, zabalduet bikinixen kajoia, eta nila, en plan, nahi amaz esan hau, esa bikinixak. Goikua dala blan, eta bekua, pues, estampau berdinakin. Hola. Eta bestia, txulisimoa da goikua, eski ezin da aguantau, sepuletxa dan. Hau, de leopardo, animal print. Eta bekua, beltza sin mas. Vale. Bueno, gero, barruko erropia eta hori, baina sin mas. Liburu bat, eraman biot hau, dala Elizabeth Benaventen Toda la verdad de mis mentiras. Eraman bian eman azken hau paritxu doztena dala Isabel Allenden Violeta, baina kristona da, oza, ez da edizion bolsillo, orduan, hau eto. Gero, eguzkitako kremia del siglo no sé cuantos, behitu zela dagon. Baina, eski begiratu, bueno, neukan nortik eta begiratu eta 1 mililitro, eta ni toma ala eraman. Ja, ez da, nire arazoa soluzionauta. Vale, gero, kolonia, da una superkutria da kolonia, baina benetan usaintzen da bela super ondo. Da, Mercadonako txikitxo horrek saltzen zitsuenak lehen, porque guen ja ustot ez dituela saltzen. Ba, hortaikoa. Marabila bat. Vale, gero, beta horrekoak, lentillak dauzkat, eta orduan, pues, gabetan erabetze ditut ikusteko beta horrekoak, normal. Eta eguzkitako beta horreko txulisimo honek. Pulan biharrekoak dira, bueno, fundia da superpolitxa bai. Eta beta horrekoak ja, bueno. Maravillosos. Es que si lo digo, superpolitxa. Vale, gero, segi xau. Kajita hau, seda. Bueno, txampu eta gel solidua, ja, erabilita dare, baina, bueno, super gomendagarrexak dira, benetan super. Gero, daukat ez darko mina, nire ustez infektatuta daukat. Eta nabil hartzen, hau, ez dala antibiotikoa, porque naturala da, bueno, hau. Eta oso ondo, gisa esan da oso ondo. Baina, bueno, ez dakit olako gauzak eraman lehizken egazkinean. Nik uste baietz, baina, bueno. Gero, erropia. Hau ja da tema difícil. Soñeko maravilloso, hau. Du ja da, haitxuen. Holan, kruzauta. Titi. Eta, bueno, da holan, luzia. Plantxaun bia da. Ez dakitela zela eraman gotean, porque nik hemendik plantxauta eruan got, baina ara aldu erduko, pues igual ja ez dago plantxauta. Gero,
konjunto maravilloso hau, bai, dala praka normalak, oza, bueno, normalak ez tanpago honekin. Eta gero topa da tipo halter. Holan, sujetadore gabe erabiltzeko, txulizima. Eta hirugarren konjuntua, australeko konjuntua, ez dut pentsau. Bueno, noia australetik aztelera, eta australekoa ez dut pentsau, ez dakit zein nahikoten jantzia, baina bueno. Eta gero, hirugarren konjuntua da body hau, body beltz bat, sin más, normala, eta praka honek. Muy estampada voy a ir, baina bueno, berdin jat. Eta gero, jertziei edago kizonez, aukeratu ditut zuri bat eta beltz bat, porque pegan con todo, evidentemente. Eta aukeratu dut. Beltz hau, loreak mendianekua, daukala blanko orguan hemen jarri da loreak. Nahiko potolua da, eta sin más. Eta gero, zuri hau erakutzen dutzuena. Ui, al revés. Sin más. Eta, claro, pijamia. Eta pijama hau bai dagoela super ximurtuta. Baina, bueno, pijama da, ez? Eta gero, joyitak eta hori dana ez dut aukeratu. Eta zapatak. Zapata honek, zedia beltz basikoak eta danaken kombinatzen dabe. Eta zuek, eta ez du jat. Toaiak ez ditut hartu, osea ez ditut sartu, ze hotelekuak erabiliko ditugu. Sin más, hay que ser rata, zehola ezin da. Eta importantia. Neceserra. Bueno, Hello Kittyna txikixan nintzalekua da, baina bueno. Zer daukat, neceserrian. Horrazi bat, honek daukenak plastikozkuak ez dutela egia joditzen. Lehen izan dut lentillak nuskala ba, likidua eta lentillen kajia. Bueno, paleta hau, pero sin mal aurrekoan da una maravilla. Osa gaur horrekin nago makillauta eta super ondo pigmentatzen dago, que pasada. Gero, hortzetako zepilua, bambuskua dala, importante. Bere kagatxuan, pasta diente txiki bat, eyelinerra, hau dala kikokua. Oso ona, oinik hasi ditxan eta oso ondo. Gero, desodorante natural hau, dala en krema eta da oso ona. Osa, oso ona, botatzen oso super gutxi, eta irauten dutu, osa, aldozunik kirola eta dana, eta zeru zain, super ona. Gero, brotxa bat, koloretia mateko, bueno, koloretia edo, blusha. Hau ze da? Body mouse. Hori ze da, kremia? Bai, kremia. Korrektoria, eyeliner edo hau, eyelinerra da, bai. Eyelinerra, gero hau, nera mira hartu jatiela, queda una maravilla, una bomba, maravillosua da. Da tipo kremia hierako, bueno, ya, hitu zela dagoen. Latza eta daukosunia, pues lehundu itxen dut eta hidratau eta elixir de cabeza en cabello, o sea, ay, madre, sorry, elixir de belleza en crema para el cabello. Muy bien. Rimelak ikokoa bai. Eta gero hau, behitu, dia bastoncilluak. Pero erabilgarrizak erabiltzen duzu eta garbitzu, gero, ura eta goiaken. Badakit ez dala ona belarria garbitzia horrekin, baina eske daukat kriston manixia, sentitzen dut, ez lo que hai. Eta gero azkenik daukat hemen espanetako hau, beste ikusten, bueno, sin más, granaten matia, eta gero hau dala hidroflash. Da, Jorge de la Garza maquilladorian spray bat. Botatzen zula zuk, fijatzen zu maquillajia, te sube 2 tonos y además te hidrata. O sea, da una maravilla. Eta gero, neukan hemendik beste espanetako bat. Hemen hau. Reblonekua. Da oin, o sea, es que da super politxa behitu. Ez da isa, o sea, da naturala eta da super politxa. Bueno, eta hori da nada daukatena neceserrian. Dana maletan sartzen badot, bueno, motxilan, pues erakutziko zuet. Hola berriz den, hasibian nintzen maletik itxen, eta esan dut, ostras, igual udako erropen artian badago zerbait eraman nikeno. Evidentemente baiet, aukeratu dut. Soineko hau, en plan, playera juteko du, jo que sé, hasi, udako soineko bat, praktikamente. Eta gero, top hau, bueno, erabiltzautela, pues, egunerokotasunean, zagoela plantxauta bez, ez maz, top zuri bat. Praka honekin. Ez que dia txulisimuak, praka honek. Dia tipo lan superkampana, eta geratzen dira
espectaculares. Eta guen, ja benetan, maletia itxera goiaz. Bueno, indotena izan da, pixkatola montañitetan jarri iruan behitxuten gauzak, eta holan maletan sartzeko asko zerrezua. Procedemos. Hola, zuek, bueno, sartu jat dana eta ondio, tipo gauzatxoak sartu jat. Eta zapatak ez ditut sartu, jantzitara emango ditutelako. Eta seguramente sartu duten jertze beltza be bai. Baina, bueno, sartu dut ikusteko lekuan eukala. Así que, bueno, espero dut gustatu izan da. Zimazola pixkat motza izango da bidixua, baina, bueno. Eta datorren hastian ikusiko zuen zer lako ondo pasatu dagun. Eskerrik asko, agur!